Kaixo Lazkotarrak arratsaldeon. Honezkero luze iritzita egongo da norbait eta eman dezadan aste honetako azken berria. Prebentzio eta jarraituen batzordearen azken berria. Bata berria da berririk ez dagoela, zaharrak berri ditugula. Inogaretik ona, eta bestetik, lehenendik ateratzeko deseatzen gauden honetan, ez andona. Bueno, eta esan bezala, zergatik ez da izan berri gehiagorik edo bideo gehiagorik tarte honetan, azkenekoa esan izuen joan den astelenean egin genuela bilera, eta hura ordenagailu bidez egin genuela, eta geroztik ez da beste bilerarik egin. Ez da beharrik ikusi, alkateak esan zuen beste zerarik nobedaderik ezean entzuela bilerarik deituko, eta alaxi izan da ez dut deitu. Galdera bat egitekotan ginen orduan eta egin genuen, galdera izan zen ea zaharretxeko zerak langileak eta nola zeuden, izan ere herritar batek egindako galdera ere egin genuen, galdera bera egin genuen zeran, batzordean, eta alkateak erantzun du batzordea jarri dela harremanetan zaharretxearekin eta zaharretxeak erantzun dira oraingoz ondo daudela. Eta alkateak eskaini omen dio laguntzari behar izan ezkero, prest kontatzeko udalarekin. Bestalde, badakit Goierriko alkate guztiek izan dutela diputatu nagusiarekin bilera bat, hori ere ordenagailu bidez egin zuten, eta badakit diputatu nagusiak esan diela prestatzeko ondorio ekonomiko larri xamarrak izango ditugula seguru asko, eta esate baterako udaletako Goierriko udalentzat hain garrantzitsua den foru funtsa, izan ere bere finantzabidearen erdia edo baita, horrek ere murrizketa garrantzitsu bat jasango duela, aurten eta datorren urtean ere bai seguru aski, 25% murrizketa espero omen daiteke. Beraz, horretarako ere prestatu egin beharko dugu eta neurriak hartu beharko ditugu. Oraingoz beste berririk ez dagoenez, hemen utziko dugu eta datorren astean jarraituko dugu berri gehiago baten.